Estamos acostumbradas toda la vida en casa y parece que como la casa no hay. Porque de otras casas me han servido decir sí para ir, para ir, para ir, para ir. He ido, pero no me han atendido bien. Porque etxean hobetu bizi da lako norpera, eitzen da belako norpera martxia, norpera nahi da bena, norpera nahi da benean erten, norpera nahi da bena jan, eta en fin. Toda la mañana, nos levantamos, se le ducha a la mamá, se le prepara el desayuno y tal, salgo a hacer unos recados y vuelta a casa. La preparamos para que salga a la calle a pasear, que dé algún paseo porque si no las piernas se le... Nada, volver, comer, ella se echa una siestita, luego a la tarde se la lleva al hogar del jubilado, que le gusta jugar a cartas, a ganar el dinero. Y luego a las 8 de la noche voy a recogerla. Escucha, dile algún chiste, porque ella no sabe esos chistes. Para todo. Lo único que yo no estoy con él, las 2 horas que está la chica fuera. Lo demás, siempre estoy con él. Yo, con tenerle a él bien, yo estoy a gusto. En que yo esté mal, yo resisto con todo. ¿Y qué voy a hacer? Es mi marido. No, yo lo he visto con mi madre, lo que ha hecho ella por sus padres y lo que ha hecho por mi padre también. ¿Cómo no voy a hacerlo yo por él? Ya que se está corriendo, que se le está nunca se me sorteño. Ba, behar da, hori ez, lehenengo eta behin empatizatzea, bereien tokian jartzea, behar da ez gu bakarrikan, ez da, komunitate osoak, herri osoak, instituzioek, farmaziek, ilapaintzaiek, podologoek, edozeinek ulertzea, badaudela behar izan diferenteak dituzten pertsona batzuk, azken batean da, eta horretara egokitzea, ez da? Ero erosketak denda batean egiten ditugunean, bestelako zerbitzu batzuk izatea, ez da? Etxera eramatea, tarteka egiten dituzte, eta badaude denda txikiak, betiko dendak ere bai, egite dituztenak olakoak, baina, bueno, olako zerbitzu txikiak. Hogeita bost pertsonatako lagina bizitatzen ari gara alde batetikan testatzeko eta beste alde batetikan izango genduke beste 25 pertsonetako lagina kontrolean eta helburua da beraiei hitza emotea, entzutea, zer nahi duten, zer behar duten, bai onuradunek bere, pertsona nagusiek eta baita beraien sendiak ere bai, ezta? Azkenean,
bueno, sarritxan pentsatzen degulako, bueno, eta zer nahi du aituna honek, zer nahi du amona honek, baina ez gera konturatzen bere ondoan badagoela zaintzaile bat, izan daitekena formala edo informala, ba benetan behar duena, berak ere laguntza, ez da, eusteko, emozionalki egin gogorra den egoera bati eusteko. Agian hasieran edo lehen ikusten genuena zen izen bat, eta orain ikusten dugu izen hori, eta pertsonaren aurpegia, eta bere etxea, eta ingurua, eta zaintzaile formala, informala, ikusten dugu dana. Kontestua zabaldu egiten da azkenean, ez? Zara eta ratzeko bada, jogurra eta ratadak atozteko, ospeko ez erpetzeko batzatu. Gure aldetikan, ba bai egarri deguna da gizarte langintza, oinarrizko gizarte langintzara buelta hori, ez da? Beste gertutasun bat, beste gure oinarrixetan dagoen hori, eta bai beharko litzatekena da burokratizazio lan hori pixka bat murriztea. Egin behar da, beharra dago, bai, baina bai igartzen deguna da gertutasun horrek ematen digula lan egiteko beste modu bat. Azkenen pertsonetan pentsatzea, ez da? Dian horpega gelditzen da nien ezin leki lagoin beste eian bajatu itzizara. Da, indarra ematen dago en horperan, nuke batzuetan azarratu itzizara, lehen bezala azkarra espezu gauzak itzen, baina, bueno, en itzen die. Mejor genkazan ni un sitio.